Linfomak gure sistema immunean dauden zelula txurien jatorria duten minbizi batzuk dira. Ez dakigu zergatikan sortzen diren. Zelula hauek linfozitoak B, T eta NK zelulak dira. Eta zelula hauek arrazoirik gabe behar baino seme-alaba gehiago izaten dituzte eta gongoi linfatikoetan, ganglioetan pilatzen dira. Era desberdina askotako linfomak daude. Haien artean ezagunena eta linfoma guztien 10% Hodgkin linfomak dira. Jende gazteetan gertatzen direnak eta sendatzeko gaitasun handia daukagu. Bestalde, ez Hodgkin linfomak linfoma guztien 80% dira eta hauek gehienetan B linfozito batetikan sortzen dira. Linfoma hauen ez Hodgkin linfomaetan badago klasifikazio bat non linfomak izan daitezken erasokorrak edo agresiboak edo kronikoak. Kroniko linfomak bereziki folikularra izaten da eta teorian sendateztan linfoma bat izan arren, jendea denbora luzez bizi izan daiteke linfoma honekin, tratamentu gabe ere. Linfoma erasokorrak, hasieran erasokorritzak ikara ematen duen arren, oso tratamentuari oso sentiberak dira eta beraz asko sendatzen diren linfomak dira. Linfoma baten sintoma arruntena gongoi linfatikoen edo ganglioen handitzea izaten da. Kasu horietan, ikusi behar da pazienteak ez ote duen infekzioren bat edo gongoi linfatiko horien handitzearen arrazoia infekzio bat izatea. Hala ez bada, batzuetan pazienteak ebai, linfomaren linfozitoak bidaltzen dituzte odolea sustantzia inflamatorio batzuk eta horren ondorioz sintoma batzuk eragiten dituzte adenopatiaz gain. Pazienteak izan dezake pixu galera bat, sukarra infekziorik gabe eta izarditze handi bat. Hori deitzen diogu guk B sintomak eta normalian gaixotasuna zabalduagoa dagoela adierazten du. Pazienteak linfoma bat duela pentsatzen badu, medikuak normalean irudi proban bat eskatzen du. Normalean TAC bat, eskaner bat. Ondoren, ziurtatzeko linfoma dela oso garrantzitsua da ganglio edo gongoi linfatiko horien biopsia bat egitea. Gure diagnostikoa hortan oinarritzen baita. Bertan, anatomia patologiakoak esango dute ze jatorrikoa dan, B, T edo NK, Hodgkin edo ez Hodgkin, eta muestra horietan, biopsietako muestretan ere beste ikerketa batzuk egingo dituzte. Hala nola, ze markatzaileek dituzten, ze alterazio genetiko, molekular eta guzti horrekin emaitza diagnostikoa jasoko da. Ondoren, jakin behar da, linfoma ze edapena daukan gorputzean. Eta gaur egunen hori ikusteko proba garrantzitsuena PET taka da. PETaren bitartez, takean ikuste ez diren afektazio gongoi linfatikoen kanpoan dauden afektazioak detektatu ditzakegu. Eta batzuetan, linfoma batzuetan bereziki egingo dugu ere hezur muineko biopsia bat ikusteko hezur muina da odolaren fabrika linfoma ote duen edo ez. Linfomak sendapen handia dute gaur egunen. Tratamentuan oinarria immunokimioterapia da. Hasieran, pazienteak tratatzen genituen kimioterapia hutsez eta horri immunoterapia gehitu diogunen, hau da, antigorputz monoklonalak sendatzeko tasak izugarri handitu ditugu. Immunokimioterapiaren oinarria da antigorputz horien bitartez, bai zelula tumoralak hiltzea eta baita pazientearen sistema immunologikoa aktibatzea linfomaren aurka joateko. Gaur egun, minbizi guztietatik gehien sendatzen dien patologiak linfomak dira, bereziki Hodgkin linfoma eta baita ez Hodgkin linfomak erasokorrak ere.
Linfoma gehienak immunoterapiakin sendatzeko gaitasuna daukagu. Immunoterapia funtzionatzen duenen, orduan beste kimio bat eta zelula hamen autotransplantea egiten dugu. Autotransplantea egin ezin danen edo gaixotasuna gelditzen danen transplantea ondoren, paziente hauek garai batean ez zeukaten sendatzeko aukerarik. Zorionez, udazkenetik aurrera Donostiko ospitalean CAR-T terapia izango dugu. Zertan datza terapia hau? Pazientearen linfozitoak T jatorrikoak aterako ditugu, laborategian prozesu oso konplexu eta garesti baten ondoren linfozito hauek guk nahi dugun linfomaren aurka zuzenduko ditugu eta linfozito eraldatu hauek berriro pazienteari sartuko dizkiogu. Era honetara, egoera hortan dauden pazienten erdiak sendatzeko gaitasuna izango dugu Donostiko ospitalean. CAR-T terapia sekulako terapia interesgarri eta oso baliogarria da gure paziententzat. Eta honen ondorioz, garai batean aukerarik ez duten pazienteak sendatzeko aukera izango dute gure ospitalean.